Beste arlo batzuetan bezala, badagoela oraindik bidea egiteko. Uste dut hedabide guztiak ez daudela maila berean, badaudela hedabide batzuk apustu eta konpromiso sendo bat egin dutela berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka, eta zentzu horretan profesionalek izugarrizko lanketa bat egin dute, formakuntzaren alde eta bar, baina beste batzuetan agian hau ez da hain garrantzitsutzat hartu, eta horrexegatik uste dugu eurekin lan egitea, formakuntza egiteko aukera ematea, eta eurekin batera soluzioak planteatu ez da gai hauen aurrean, benetan beharrezkoa eta garrantzitsua dela, eta nahi dugun eraldaketa lortzeko agian bide eraginkorrena.